hitz egin zuen edo hitz egin zidan lehenengo pertsona izan zen Beirek. Eta irakurriko dizuet zer kontatu zidan Beirek, zer idatzen nabanik bera kontatuta. Eta hola azten da. Bazen behin, ez, baziren behin, bi pertsona nazkagarri, iguingarri, arguiagarri, desleial. Eta hemen datorren laipatu duten bigarren zutabe edo bigarren arloa, dala emozioena, ezta. Bere kabiatzen du bigarren historio hau, bere minetik, bere azerretik, bere amorrutik. Ba, hain zuzen, amasei emasazpi urteko neska gazte batek helduek eta aurre dauzkaten emozio berdina dauzkatelako eta hori egin nahi dut kontatu bilduma honetan. Gazteek sentitzen dituztela zeloak, inbidia, maitasuna, amorroa, beldurrak, dauzkatela ilusioak, ametsak, borrokatzeko gogoa batzutan eta beste batzutan ez. Eta hori guztia gainera nahi eta eguneroko formatuan, hasieran bentzat, aldarrikatu nahi dutelako gaur egun gazteek daukaten mundu digital horren aurrean, papelak eta eskuz idazteak daukan boterea, ez da? Askotan gure pentsamenduak edo gure emozioak edo gure korapilo horiek hemen buruan modu desordenatu batean dauzkaguna papelean eta eskuz idazteak laguntzen digulako fiskat kanporatzen eta erreatzen.